Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Etorri abenduaren 12ko saiora. Asteazkena dugu gaurkoa eta atzo aurreratu genuen moduan bi elkarrizketa izango ditugu gaur. Gainera biak mugikortasunari buruz gutxi gora bera. Lehendabizikoari dagokionez Julian Jantzi etorriko da eta euskal diasporaren kontuak ekarriko ditu. Askotan euskal diasporan pentsatzen dugunean Amerika etortzen zaigu burura, baina leku gehiagotan egon ziren eta badira euskaldunak, adibidez Australian. Ez da hain ezaguna esan bezala, baina hori aldatzeko helburuarekin elkarte bat sortu dute, Euskal Australiar Elkartea. Horren berri emango digu gero Julian Jantzik. Eta jarraian Ane dela Presa etorriko da Euskara Aventuraren bigarren edizioari buruz hitz egiteko. Hemen izan dugu behin baino gehiagotan ekimen berri horri buruz hitz egiten, berria aurten sortua izan delako eta arrakasta izan duenez errepikatu egingo da 2019an. Gehiago jakin nahi, ba ez galdu gaurko saioa, has gaitezen. Irun herriko agendaren txanda. Abenduaren 30ra arte, Milagrosako edo Arrosadiako zibiboxean, Ellas las mujeres en la historia de Pamplona, beraiek, emakumeak Iruñeko historian erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da. Honetaz gain, Kondestable jauregian abenduaren 16ra arte, Arabasarea emakume ikustezinak elkartasuna eta azpioitza 1936-tik 1947 urtera arte deritzen erakusketa eskainiko da. Kasu honetan ere, sarrera libre. Kondestableen baita eta data berberetan, abenduaren 16ra arte, 50 urte karlismoa frankismoaren aurka izenburua duen erakusketa ikusi ahalko da. Libre. Oraindik erakusketa bat gehiago Kondestable jauregian baita eta abenduaren 16ra arte ere. Memoria feministaren marruak izenburupean, sarrera libre. Ez da karlismoari buruzko orain dela bi diapositiba ikusi dugun ekintza edo erakusketa hori karlismoari buruz informazioa ematen duen erakusketa bakarra. Kondestable jauregian ere eta abenduaren 16ra arte ere Lurramendi bi puntu mendi sakratua izenburua duen erakusketa eskainiko da. Gaur arratsaldeko 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan Ilargiaren eragina nekazaritzan izenburua duen hitzaldi bat gazteleraz eskainiko da. Amaitzeko gaur ordu berean arratsaldeko 7etan Kondestable jauregian Catalina lehendabizikoa Nafarroakoa memoria eta identitatea izenburua duen hitzaldia gazteleraz hitzaldi horretaz diskutatzeko aukera izango da. Albisteak ikusteko unea iritsi da. Goazen lehendabizi, Egu Esibarrekin. Egu berriak hurbiltzen ari dira eta Egu Esibarren hiri kanpaldiak eskaintzen zaie 4 eta 12 urte bitarteko haur eta gaztetxoei.
abenduaren 24, 26, 27 eta 28, baita 31an ere gauzatuko dira, baita urtarrilean, 2, 3 eta 4an hain zuzen ere. Lekuari dagokionez, kafen izango da. Inskribak eta epea 18an irekiko da, abenduaren 18an, 21 arte. Informazio guztia udalaren webgunean. Gabonen arira eta udalaren weborrian ere, eguberrietarako eguesibarren prestatu den agenda berezia aurkitu daiteke. Hemendik Saloa telebistatik ura kontsultatzera animatzen zaituztegu, jarduerez, adin guztiendako jarduerez beteta dago eta. Hori eguesibarri dagokionez, Etxaurira pasako gara orain, eta Etxaurin hau daukagu. Udalak Europa mailako bono bat eskatu egin zuen eta egokitu egin zaio. Zein, Gufilau EU ekimenarena, hau da, herritarrak gune publikoetan sartzeko interneta izateko aukera askea eskintzen duen horrena. 15.000 euroko bonoa da interneta parke, plaza, eraikin ofizial, liburutegi edota osasun zentroetan erabiltzeko. Albiste ona. Opari bat herrirako, Gabonak gertu daudelako, izan ere abenduaren 16an Olentzero Etxauritik ibiliko da eskutitzak jasotzen goizeko 10etatik 11etara bitarte, herriko korraliton. Hori da guztia Etxauriko berriei dagokienez, bukatzeko goazen Iruñera. 2019 urtean mugikortasunaren, energia eraginkortasunaren edo bide segurtasunaren inguruan Smart City konponbideak dituzten 6 proiektu teknologiko testatuko dira Iruña hirian. Izan ere, Iruñeko udalak denbora darama jasangarritasunaren alde egiten, hiri ekologikoago bat bizitzen. Aste honetan, adibidez, Arrosadiako erresidenteentzat ipini den bizikleta parkina ezagutzeko ate irekietako jardunaldi bat antolatu egin du. Ostegunean izango da hitzordua goizeko 11etatik arratsaldeko 3etara arte eta ondoren hori arratsaldeko 4etatik 8etara bitarte. Arrosadian, esan bezala, auzoz aldatuko dugu urrengo berrian. Sanduzelaiera joango gara. Auzo honetako patinodromoko eremua itxura aldatuko da. Ibai parkearekin konektatuta edo egongo den 4.400 metro karratuko enparantza edo plaza bat sortuko da espazio berdeekin. Berrikuntzak Iruña hirian eta baita udalean ere. 4 inspektore eta 20 udaltzaingo berri izendatu bai dira. Elkarrizketen tartea iritsi da eta sarreran aurreratu dugun moduan gaur bi izango ditugu. Zeintzuk oraintxe bertan jakingo duzue. Goazen. Euskal diasporan pentsatzen dugunean askotan edo gehienetan Amerika etortzen zaigu burura, baina leku gehiagotan izan dire euskaldunak, adibidez Australian. Hori dela eta ezezagupen horrekin bukatzeko elkarte bat sortu egin dute. Horren berri emango digu gaur Julian Jantzik, arratsaldeon. Keixo, arratsaldeon. Zenion ongik hasi duzun, eh? Bai. Zer badira euskal australiarrak ere eta ez gutxi gainera. Bueno, orain zuk kontatuko diguzu. Gainera beti sartuta zaude euskal diasporaren kontu hauetan, ez da bai. Claro, neatia hartzaile izan duzen Ameriketan ibili zena 23 urtez eta ni Kalifornian sortua. Orduan ba diasporako, bueno, diasporaren semia, nolabait esateko, ez? Eta horren ba, horretik ezagutu dut beti zer den euskalduna izatea eta kanpon bizitzea, ez? Bai atea, bai ama, eta herri nina, eta fisikokian, baina burua beti hemen, haun izan igual, hainbertze urtean, igual urte gehiago han hemen baino, eta orduan bihotza, azkenin, Alejandro esan zidion bezala, ez? El corazón partido, hori zer naiz, euskalduna Amerikarra, edo zer naiz, ez? Askotan, eta hori dena, bueno, itxian eta bizi izan dut, eta horren ba, bueno, ezagutzen dut ederki asko, bai. Bai, ukitzen dizun gaia. Ba, bai. Eta, bai.
Baina gainera kasu honetan Australiari dagokionez, zuan izan zinen eta kasualidadez aurkitu zenuen edo bai, izan duzen, bueno, asteko errango izut, astapena edo izan duzen eratia, nire arrebarekin, hau da, bere alabarekin, Laurarekin, eta betiko gauza, azkenean, igual, elkarren onduan bizi, kasu honetan dira Euskal Artzaiak, ez? Eta, bize, bortzira, madarreka bastanen, edo, mendikan, elkarren onduan bizi, eta urtiak elkar ikusi gabe. Bueno, holako garelako euskaldunak, ez? Eta azkenin ba atiak errantzion beralabari Laurari. Laura ba jo, ba gustu ningun uke baskare bat igual berriz ere eta ke hemen inguruko eta elkarto mai baten inguru eta ba hor solas pizka bat egin eta bar taka, vale. Eta orduan Laura gertu zen enkargori eintzon ongi baino hobeto eta lesakako frontoian juntatu zituen 500 ta piko lagun. Ikaragarria. Oso politia oso unkigarria, batzu negarrez, oroitzapenak, kriston girua, bo, dena ateratzen ongi, gauza bat izan ezik. Eta justuen aste bat lehenago, neratia hiltzala. Osa, berak eskatu zuen, kriston armatu arrebak, eta justuen aste bat lehenago atia hiltzan. Eta, bueno, guretzat izan duzen egun, bueno, nahiko berezia, ez oso politia alde batetik, baina bertzetik, ba, bai. Pentsatzen alduzu. Eta hori, bueno, horretu gauztik beti arantza hori sartuta, ez? Barrotik bizik genuen gaia, baina, are gehiago. Laurak segitzu zuen lanian, hartzaiekin, perfecto, Euskal Artzaiak Ameriketan elkartea sortu, eta hainbat gauza egiten dituzte, Naparrak eta Iparraldeko artzaiekin. Eta hori nahi zanen, igual alegin genduko naiz, Bizkaiterrekin ere. Urruti daude, baina, bueno, han ere ibili ziren, Aida bai. Jota Nevadan eta asko, eta zehatuko naiz beraiekin zehuz erritien. Asmo hori nun, baina gara, nire lanekin, beti nabil, aratonat eta bueltaka, eta, bueno, ba, egin nahi eta ezin. Eta duela bi urte edo, kasualitatez, telebistan, bueno, Antena Tercerako eta saio bat egiten ari nintzala, ba, bukatu non zein deien. Eta hango lehiakide batek, gainera, Iñaki Aizpunek, bertako omen, Iruñako tipo batek, eraman ninduen Euskal Txokora, gure txokora, oza, Euskal Etxera, zein deien dagoen Euskal Etxera, eta nik ez nekien, ez da existitzen zenik edo. Hori programa beste kontu bat iburuzelako. Ba, ja programa bukatu zen, eta txinera joan bar nintzela, lau egun barru, baina bainikan bisadurik ez, eta lau egun pasa behar, orduan esaten zen, esan zeteken, Madrilera bueltatu, eta ero txinara, edo hemen geratu, eta ba, hemen geratu gara izak, eta zein deien dagoen, eta honek, Aizpunek esan zen, bueno, nik ingo izote gia lana, ba, lasai. Eta lan daiziko gauza, taka, gure txokora, igande bat, kriston bazkaria, kriston girua, kriston kuadrilla, helduak eta gaztiak, eta bereiken antxe bazkaltzen eta gustura, bapatean, honetaz enteratu nintzen, Euskal Australiarak bazirela, kriston lana intzutela, azukregileak eta tabakokin, eta bueno, hainbat lekuetan, baina bueno, gehien bat azukria eta mozten, kainaz azukarra dozaten dena ez, eta bapatean antxe nintzela, tipo bat hitz egiten, eta nahi nire atia irudikatzen nun. Zazkenean, Amerika izan beharrean, Australia genuen. Eta ardiek izan beharrean, kainak azukar. Bai. Azukarazko kainak edo ziren. Baina azkenin, herri mina, barruan zaukatena, beraik eskertzen nalako fama hona daukagun, Australian ere antipodetan, berdina. Eta nire baitean, nik ez nekin ezer honetaz. Eta nik barrutik bizi izan dut ez, diaspora eta... Eta dugu, ba, nik honetaz, nik ezpadakite zer, Euskal Herrian ere, pentsatzen dut jendek ez duela jakinen. Eta boldatu nintzen, eta inorretzakin ezer. Eta erran nuen, hau injustizia ez. Hau esker antipodatan ere kriston fama daukagu, gure embaixadorek izan du dira. Kriston lan egin eta ero, langileak, itzitzuko pertsonak, nobliak, jende ona, Lanien inbardenean, bueno, eguneko egun, edo eguneko egun eta hogei, parrandi inbardenean, ere bai, bineo, kriston fama ona. Eta, arzain inguruan, asko idatzi da, nik ere dokumentaleak egin ditut, eta guztio dakiko, hortxe nebili zerela, eta, nia, hau inguruz, eta ara non, zerbait inbarda. Fama ona, eta gainera, ara joan zirela, Australiako gobernuak lagunduta, ez? Bai, ze, kaba, gero aztentzia pixka salseatzen, eta hasi nintzen, ba, beraien testimonioekin etorrela, eta, erro, bueno, hasi nintzen jendia bilatzen, eta, bo, gero kontatuk izin duela sortu zen elkartia eta bar, eta, bueno, ba, bitxikirik eta nedoak eta bar, ez? Ba, azkenin, hain onak ziren euskaldunak, azkenian, Australiako gobernuak ere, tipo bati, Alberto Urberuagari, ozen rekluta horre bat, honek bilatzen zuen jendea aratera bateko,
Eskatu zion, Alberto, nik olakoak nahi ditut. Hau edo animalia batzuk lanian, oza, nik olakoak nahi ditut. Hiru buke dituzu betetzeko. Hiru buke, hiru operazio. Operazio izan duzien. Operazion emu, operazion kanguro, operazion eukaliktuz. Eta itxasuntzen izenak Monte Udala, Montserrat eta Toskana. Eta Albertok esan zuen, Albertok, bueno, alende, gona iz. Euskal Herria voltatu, behate ara han ibilitakoa zen, Pascual. Ba, Alberto, Euskal Herria voltatu, herriz herri, baserriz baserri, pertsonaz persona. Erran, Australian aukera badaukazu, hemen, ba, bueno, pentsatu, ja, diktadura, 50. hamarkadan edo. Eta, bueno, batzuk animatu ziren. Batzuk, ba, igual, 1000 persona inguru. 1000 persona, hiru boko horiek bete zituen, hiru itxasuntze horiek beteta. Aruntz. Takada batean, eh? Osa, urte bat, urte topikon bueltan. Kristona, gero izan duzien operazio gehiago, operazioan kerri, bueno, badire gehiago. Baina, eta, ez da gizten bat 1000 lagun. Baina, batek, Alberto Urberuarak, berak bakarrik hiru itxasuntze bete zituen. 1000 euskaldun ara Australiara lan egitera eta 25 eguneko bidaian, ez? Eduke jo, ze itxasuntzien eta, pues igual, 25-30 egun itxasuntzian, ze Atlantikoa pasak, adaldez, bueno, kriston buelta, segura handago, eta gero behin arati iritsitak, Australiara ahondi jo da, bai. Eta horren, igual, Sydneyra iritsi bekaldia, eta jo, bertzu goti eraino, ze normalian hauek, bueno, farmak edo, farma dia, rantxuak edo, kampuak edo, daude horre, Queensland estaduan, ez? Goiko partian, eta gero, edo trenez edo kotxe edo, ez da gizten, bat egun gehiago. Jo, gero, 18, 19, 19 urte, baserretik atera gabiak, Euskal Herritik sekula santan atera gabiak. Eta bat batian, antxe, lekua arrotza, hizkuntza arrotza, dena arrotza. Ez zegoen Euskal Etxerik, ze guretzat Euskal Etxea den basa da bat. Joaten zen Ameriketara, bera ni, zer joan nintzen Australiara, enbasa sartu, jazta, salgu. Ze lau egun antxe, ibili ginen aratonat, bueltaka eta tratatu ninduten, ondo baina nobeto. Ose, Euskal Etxea dagoen leku batean, Euskal Donaia salgu dago. Baina Australian ez zegoen olakorik. Joan arat, iritsi, eta arazo bat baldin mazegoen, ze karo, hor normalian joaten zinen, reklutadore batek, rekulatuta nola bizateko, ez? Baina batzuetan ez da gaur egun bezala, WhatsApp eta internet eta handen askutitzak eta batzuetan, bueno, akatzak edo falio esaten zian, eta hostia, joan Sydneyra eta ez da gizun, nola joan behar duzun, nola galdetura ez da gizu, zan euskarak ez du presentziarik, eta ez duk ere inglesez igual, ez duzo, ba, igual ez. Eta ez duzu idearik. Eta nola egin? Orduan, joda, ausardia behar da. Talare lortu, batzu hori undai bizituguna gartzelan pasazuten, beste batzu, bueno, bakoitza doka bere historia, bere anekdota, ez? Osa, ikaragarria da. Bai, eta hasiera gogorrak eta gero ere han bizitzeko eta guzti hori... Uf, pentsa, han bizitzen, bueno, kanpetxiak, zen tipo etxolak, batzuk, bueno, treneko bagoiak eta nola dien, batzuk hortzen sartuta, beste batzuk kanpetxetan, eta gaina, konpartituta. Orduan, igual, bikote bat ezkondu, antxe, kanpetxe batean sartu, emakume bat, bere senarra, igual bert 6 o 7 gizaseme gehiago. Luku berdinean. Eta orduan, kago, gizonezkoak eta lanera, lan gogorra, un guztia kanpun, eta emakumezkoak ere kriston lana. Ze, egiten zuten senarra zaindu, minio gainontzuk guztiak ere, bai, arropa garbitu, janaiak prestatu, otorduak prestatu, eta araman, aurrak baldin mazien, aurrak ere zaindu gure kultura, transmititu hori leku guztietan hori normalien emakumeak indu, ez? Izu harrizko lana, eta honizten egual aipatzen ditugu gizasemiak, gure hartzaiak eta gure australia, emakumearen papera oso garrantzitsua da, oso. Emakumeari gabe gizasemiak hau ditzuten ez ere ingo, segure eski. Orduan, biak ipatu behar dira, bai emakumeak eta baita gizonak edo gizasemiak edo. Izan ere, bai, emakumezkoak paperan behi izan zuten baita, horren ezkontzak eta, bueno, amodioak ere eramaten gaituelako askotan leku batera edo bestera, ez? Hor, sortu zen arazo bat. Bai. Ze, karo, farmako nagusiak euskaldunak zituen, eta konten. Puh, kriston animaliak, ez? Lanian, eta gizerta, ba, atope. Baina, karo, euskaldunak zer nahi zuten, neskatxa euskalduna. Ez zuten australiarra nahi edo hango aborigena, ez, euskalduna, herrikoa, Albazen. Eta orduan zeiten zuten, ba, lan hautzi, Euskal Herria voltatu, hartu neskal laguna ezkondu eta berriz erat voltatzeko. Hoizen asmoa, intentzioa, hasiera batean.
batzuk lortu zuten. Nio beste batzuk berriz, enatetorri, neskalagunarekin eskondu, eta erran, maitia, guazen australiara, eta... Atzaz, erakutsi, ez. Ni erratez dihoa, hemen, hasi lehenen hemen, diro pixar bat induzu, montatu zerratire, eta hemen dikaren ez naute muitxuko. Eta karo, orduan etzien voltatzen. Orduan, hango nagusik eta horretaz konturatu ziren, batzuk etzienela voltatzen, orduan, arazo bat zaukaten. Orduan, arazo nola konpondu? Ba, raxa. Neska lagunak eratera eman. Eta horretarako operazio Marta. Orduan, egazkin erraldoi bat emakumez bete zuten, eta australera eraman zituzten. Eta horrela ba, emakumeak antxe, ba, euskaldunak bertan ere. Emakume euskaldunak eta ez berriak planeko karabana bezala baizik eta neska lagunak. Da. Dagoeneko bere neskalagunak zirenak. Bai, bueno, bai, neskalagunak batzuk, edo igual batzuk, igual neskalagunak bilatzeko edo igual etorri ziren, hori lortu eta eratera eman, nire bai, nahi zuten, okin asmoa zen, hain ongi bizi ziren, nahi zuten lango horri izan. Zorri da, Australia barruan dara amatea, da gauza ikaragarria. Nik hartzaiak eta ezagutzen ditut eta bai, baina australiarrak bereziki daukata australiak barruan sartuta. Gauza bat harrigarria. Eta, nire, ez zauden guztiz pozik, behar zuten beste erdila, emakumea ez, bere handriago onduan. Eta orduan, batzuk igual, batzuten eskalauna, orduan, arat joan, konbentzitu eraman, beste batzuk konbentzitu ezkontut eraman, eta beste batzuk etorri, bilatu, lortu eraman. Hori batzuk lortu zuten, beste batzuk ez. Baina, bai, harrigarri da, bakarren batek, bai, lortu zuen hango emakumea, eta ezkondu zen, eta betirako antxe gelditu dira ez. Zor ira arrisko hori dago, emakumea han baldin badago, hangoa baldin bada, eta zuk botatzuk intentzio baldin mozu, buf, hortan, bueno, nizut burutik denetetik pasako zela ez. Baina nizut azkenien ez, Euskaldunak behar zituztela, eta horren bidai hori egiten zuten. Batzuk joan etorri, eta batzuk joan eta ez boldatu. Tarratarako, tak, gero operazio Marta. Eta Euskal Herritik ze lekuetatik, konkretuki? Bueno, ba, gehienak ni dakitala bintzat bizkaitarrak eta naparrak. Orduan, bizkaitarrak, duela guti, honekin hasi nintzen, abuztuaren erdikaldian, lehendabiziko pertsonek harremenetan irailan, izango lehendabiziko bilera alkartekok irailaren bukaeran, eta, guain, azarroan abita bostean, indugu lehendabiziko bazkaria, pixkat, jendia biltzeko. Eta gu esatu, berroita mar bat edo elkartzen baditugu, berreunta berroita mairu elkartu benitu, ikaragarri ezan du da. Osunki garria, oso politia eta bar. Eta denbora gutxin. Eta denbora gutxi, ezke nik nahi nun berandu egin, baina azken elkarteko batek esan zian, guk bilatu beharrian, ahoz-aho, zehatiztu bazkari bat antolatzen, pulize egin, berek jakin dezaten hemen txegau dela, eta gu harat joan beharrian, azki dute berek etortzia. Eta da, ideia politia da. Batzuk horre kontrolatuko ditugu, eta zehatuko elkartak itio. Berreun eta berroita mairu, ozera, kriston arrakazta. Eta horren bai konturatu nintzen, bizkaitarrak, Lekeitio, Aulesti, Gernika, inguru hortako jendia zela, gillen bat. Beste leku batzutek joan ziren, baina gillen bat horko jendia. Eta gaina hor, uste dut, garai batean Gernikan bazagola tabako fabrika bat edo, ze normalian azuke grillen lan, azukre gillen lana, normalan izaten sei labeteko lana izaten zen normalian. Eta eroka, bertze sei labete zer egin. Ez pasen lan egin egin eta ezten baldin mazera gaztatzen, xosak, fuera. Orduan, normalen iten zuten sei labete kainekin eta bertze sei labete tabakokin. Eta honiztan bazuten eskarmentua, ze Gernikan bazen horretako fabrika bat edo. Orduan, sei labete eta sei labete. Baina, dirua eta lango horregu izan, kaina zen. Orduan, inguru hortikan gehienak. Eta ero Nafarrotikan ere batzu joan ziren bazkarira, baina ez haunit. Eta nire nagatian, hemen zio zer falta da. Orduan, denbora gutxi pasada, orduan, seguraski izan du da, gure arazua, komunikatzeko arazua edo, nahiz eta saiatuko garen, saiatu ginen, ba igual ez da iritsi. Eta horretan, oain gabiltza berriz ere, baina bereziki Nafarroan, horretik eskerrik asko xaloa, zuei eskerba, etxe askotara iritsiko gara, jakin dezatea hemen txegau dela. Eta horren bereziki ari gara legin bat egiten Nafarroan. Gure inguruan, ere Euskalduna, eta herri beran. Gure inguru ontetikan, inguru Euskaldunetik, goizutaren bat baki daga, eskurtarra bat ere bai, beratarra gero, framugika eta antxe dago, osea, batzu badaude. Ni dakidala, manikan askorik ez. Akaso izango dira, horretik, hemen txegaude eta, a ber, ja sorpresa hartzen digun, ez? Baina, herri beretik bai joan zela jendea honitz.
hartu Tafallatik eta Tutera bitartean, hor dauden herritik, oza, herri guztietatik joan zen jendiarat. Bakarrikan operazio emun, ez da izan bat, 150 bat edo, bakarrik, operazio horretan, bakarrik, eta bueno, guk kontrolpean ditugunak bintzat, 50. 60, ba, 60. Hamarkadan, hau izan duzen 49. Urtea, eta 61-2. Ez dut horra izan duzela pixka mobida ondiskuna, ez? Eta bakarrikan, emu operazioan 50 bat edo joan ziren. Karkastillo, Baltiarra, Tudera, Azagra, Tafalla, osea, inguru hortakoak, ez? Orduan, bueno, ba, aleginak egiten ari gara, ba, bueno, abertia enteratzen dian, ze asko daude. Eta orduan, ba, gurekin ja sartu nahi duten elkartean, eta elkarrekin ba, lanean segitu, lan egin, eta rekuperatu memoria historiko hau, ez? Lehen aipatutako errekrutadorea, hori esan duzu, berrogeiko hamarkadan egin zuela, ez? Berrogeita hamar, hirurogeigarren hamarkadan dut zuela bera. Hogei urte. Bai. Eta, baina horretik esan duzu bere aita han bai, hori lehendabiziko, bai, ze diotenez, lehendabiziko euskalduna ara joan zen ahola lanera eta izan duzen leketier bat, 1905 urtean, ala omen. Eta euskal hartzaileekin gertatzen den bezala, osea, napar bat ez dakit iristen bada ni zer egit. Bakersfieldera hasiko da lanean eta ordon han eskatuko dute euskaldun gehiago, ordon nori izango dio, ba bere inguruko jendeari, ordon napar guztiak egongo dio horrat. Bizkaitar bat boisera joan ta gehiago behar baldin bada, ba ordon izango dio bizkaitarrak. Eta ordon igual agian horregatikan, claro, lekeitiarra zenez, ba, lekeitioko inguru hortako jendia zen gehien bat ara joan zana, ez? 1905an ala diotenez. Baina 1920garren urtean edo ja baziren euskaldunak. Baziren ja euskaldunak gerra aurretik joan zirenak. Eta lehendabiziko ornada nolabait esateko. Eta bigarren ornadakuk, hau da, 50garren hamarkadakuk edo, bete erratiunte, guk ez genuen, zer egin? Ze guk, gu joan ginen, eta gu ja ateak guztiz irekitak genituen. Noi esker, lehendabizikoi esker. Haiekin zuten lana. Eta erakutsi zuten euskaldun batek zer egiten aldun. Lanean, eta nolako den pertsona modun, eta fiatzeko pertsona dela, eta zakiz eta bezer. Haiekin zuten lana. Urte batzokola, gero Franco, diktadura, debeketuzun. Orduan, ja, ezin ziren aderat joan, eta ja berroita margarren amarkadan edo, debeko eri bueltaman, eta horren berriz ere hasi zen emigrazioa, ez. Eta horren, hori, ja horren, ja berroita mar, irurogoi garren amarkadan edo, ja hasi zen berriz ere joaten. Baina, haiek ja, atiak irekita. Eta horren, biharrenak eskertzen dute lehen daiziko egi. Zer nolako lan hain zuten, zer nolako fama, eta haie esker, atiak irekita. Ikaragarria. Eta bueno, gaur egun, gaztienak izango dugu, elkarten dugu Antonio Mendia eta Loren Arkotxa adibidez, eta izango dituzte 75, 80 urte, eta izango dira gaztenak, eh? Zaila, adinean sartuta, lehen galdien, ba, 83 urteko gizasumiak eta antxe, bazien bi, 60 urte elkar ikusi gabe, eta bilak aulestiarrak. Eta bertan bizi ziren, 60 urte elkar ikusi gabe, eta halako gauzak izaten dira, ez? Eta, bueno, ikaragarria. Orduan, claro, nola adinean sartuta dauden, guk nahi dugu alik eta azkarren gauzak antolatu, beraiek ere disfrutatzeko, eta gero familiarrak. Zaskotan, ba, ezken ni ez naiz, mizu zertzea, alaba, biloba zertzea. Ba, eta zuk uste duzu, zure atxak ez zure osabak merezi dula, pos, egin lana. Ze, nire mentxe naho, eta ni naiz hartzain baita esemia. Ne atxea etzen Australiara joan, baizik eta Kaliforniara edo Ameriketara. Baina nik uste dut merezi dutela ziozer, eta zor diegula, eta horretik sartu naiz. Eta nik ez dut inor, Australian. Orduan, ba, bueno, ez dute badagola zer egin eta guztien artean egin dugula, bai. Bai, omenaldi bat azkenean, ba, hori, gure kulturaren edapenean lagundu egin zutelako, eta gainera, hori, lehen aipatutakoa gogorra izan zela beraientzat, eta azkenean, eta ausardiaren froga bat ere, eta beraien familia ere aurrera ateratzeko, ba, ahalegin handia, ez? Esan duzu Trenbagoietan bizi zirela, eta gainera, ez duzu aipatu, baina lehen kontatu egin diazu, eta, bueno, aski ezaguna da, hango natura, ba, gogorra dela. Ba, bai, hango zubiak eta, zer, lehen galdien hor Tafallako tipo batekin, eta, bueno, animaliak eta zirela, hemen ezagutzen zituela animaliak, baina ara joan eta bidera ez dakizen bat, osea, xaguzarrak ez emeko, baizik eta metroko ez dakizen bat, osea, dena, osea, haundila, naturare,
ikaragarria, osea, harrituta geratzen ziren. Ara joan eta harrituta geratzen ziren ura zertzen ikusita. Osea, ikaragarria. Eta gero, onatu tortzen ziren ian ere gero, pixkat, adibidez, bitxikeria ez, igual, etorri, eta ez zuten kotxerik naiz, nire naiz kabitzen kotxe horretan. Ni hor naiz kabitzen, ze, han kriston katxarroak etorri eta holako txikilla, klima, den aldatzen zen, ez? Ni, bueno, arriskuak, natura, sugeak, askotan beroa, ezetasuna, oso goizian goiz asentzien lanian, ze ja, eguerdi partian edo, ezin zen aguantatu. Kriston berua, kristona. Eta lan nien behar eta kondizio horietan. Baina, bueno, alare, nahiz eta jakin arriskuak eta hortze duela, eta ez ziren kikiltzen. Hauek aurrera egiten zuten. Eta subiak ikusi, edo igual ziztadan bat jaso, bueno, pues, antidota jarri, edo, bezea, edo gaizki pasa, edo, buelta eman eta jarraitzen zutela. Eta arazorik ez. Eta hortik lortutako fama hori langileak. Claro, eta jende gogorra, eta atzela, jendea atzela beldurtzen, eta euskaldun batek ematen bazuen hitza, beteko zula, bazekiten. Osa, behin euskaldunak hori izan da lanian, nagusik iten altzun erretiro erraxa, ze bazekin hor fundamentu ingo zela. Eta beste batzuekin, ba, igual ezin zen ibilan lasai. Bizkat kontrolpean, igual lan ingo zuten, baina beti norbait albon izan da, ez? Beti bizkat horre kontrolatzeko eta bar. Eta euskaldunekin etzen horiak hori gertatzen. Osa, euskaldunak antxe, pues, ni atia kontatzen zian. Atia esan duzen, edo norbait kontatu zian, ez? Euskal hartzaiak Ameriketara joan, ardiekin, eta izen bat hilabete handikan bajatu gabe, eta bakar-bakarrik, eta bere riflearekin, bere zaldila, eta ez dakizen bat ardi, eta bere txakurrekin, eta handikan mutu gabe. Eta finak. Eta nospati ere, ez tekit, salamankinu ez tekit zertzen, lara joan, hartzai ere, eta nagusiari indeko lehendabiziko aldera izan duzen. Zenbatea dago hemen bueno, ardiak eta zaintzeko lekua eta ba, ez dakit, bai, bi edo hiru ordutara eta bizikletan joateri badao, bai, bueno, pues erosiko bizikleta. Osa, joan mendu lehenu gari zen pentsatzen nola voltatu herrira, ez? Bai. Tori, euskaldun batek etzun, bueno, inoiz egingo. Beste mentalitate bat. Beste pasta bateko gara edo. Eta han, esan duzu, iparraldean kokatzen zirela, bai, Queensland. Bai, iparra ekialdean, bai. Bai, Ingham, Twins Bill dago pixkat berago, Euskal Etxea dagoen lekua, baina gero Home Hill, Ingham, Ea, hortikan daude gehien bat bueno, farma hauek, eta gaina farma batzu, ze garai batean, nagusiek eta kanpotarrak zian, australiarrak, ez? Baina gero, euskaldun batzuk, bueno, hasi zian lanean, diru pixar bat egin, dirua irabaztan zen, lango horrein da, baina irabaztan zen dirua, ez pasen honen askori gastatzen oski, hori beti bezala, tortako euskaldunak beti izan duen oso finak, eta orduan batzuk, intzituzten kanpoak erosi, farmak erosi. Mendiolatarrak, abilatarrak, urberuak, atarrak eta orduan kanpoak eta beraiek erosi zituzten, eta orduan, klaro, langileak eta nunguak, bertakoak. Orduan, Bizkaiatik eta, bueno, hortik pasatu dira, ba, asko, eta naparrak ere bai, naparrak ere bai. Eta sei labete, gero ja bertze sei labete, batzuk tabakura, beste batzuk igual, bueno, pues, edo kanpoan, edo eraikuntzan, edo igual beste lan mota batzuk, ez? Baina azkenien garrantzitsuna zen, hori, kaina, sei labete horiek. Eta, gau, aldeitiko momentuan, guztiak, Andrea, seme alabak, denak. Eta, pues, atxaren edo senarren atzetik. Eta, gara, eske, bidaiatzeko kontua guk ikusten dugu hemengo, oraingo ikuspuntukin. Baina berroita amargarren, hori, amarkadan edo, kaldo, bidaiatzea etzen gaur bezala. Eta informazioa etzen gaur bezala. Eta zeuden tresa lan egiteko, ez ziren bain dauden bezalakoak. Bai. Ezke da bertze mundu bat. Horregatik egan, ba, bueno, beste gauza batzuen artean, gero, nabizu kontatu gizut, ari gara prestatzen bidaia batez, ba, hauek arat eramateko berriz ere, ikus dezaten, oain nola dagoen dena, eta nola egiten den lan, gaur egun. Ze, kainan eta oainik amantintzen da txapelketa bat, hor garai batean eta nola mostan zuten, ezka, kriston kainan egitzuten lemiziko kanpak erre, belarretu egiten denak entzeko, eta kaina geratzen zena, hori itzaten zen, matxete berezi batzuekin moztu. Moztu eta garraiatu. Osea, moztu eta garraiatu. Tonak egunero. Bai, lango horra. Lango horra. Eta horron ja makinak daude, eta bar, ez baina txapelketo egiten da, garai batien bezala. Eta erdo, nahi ditugu, hauek eraman, ikusten zaten nola dagoen orain,
nola iten den lan orain, esateko, ke jogurin ez oiz. Eta, bueno, unkituko dira seguro, ze berriz ere oroitzapenak eta gauzak etorreko dira, eta beraintzat izango da oso bidaia berezia, eta izan diteke balazken bidaia, zeia adena sartuta daude. Eta gero oso garrantzitsua da ere familia erraketara amatia. Ze normalian hauek miresten dituzte, bai atxea edo, baina behinara joaten direnean, eta ikusten dutelikan nola ibiltzen ziren, eta ze kondizioetan, eta orduan miresten dute bider lau, bost, eta izan bat aldiz gehiago. Orduan, bidai hori izango da oso, oso, oso berezea oso unkigarria, eta nire joan ikusteko. Eta lehiaketa izan dela esan duzu, bai. Bai, hemengo herri kirolak bezala, ez? Bai, ez, gero, han ere egiten zituzten, ez? Karo, egiten zuten lana, eta gero, ez tekit, John Killen, o Ingamen, usta, bago, frontoi bat ere, eza, ere ikizuten frontoi bat, bakizu piloton taritzeko, eta sokatira, eta txingak, eta... igual hemen etzien egiten, eta han egiten zen, ja. Ez da gauza, hemen franko, eta bakizu, baina han egiten zen, txapelketak, eta bar, eta bar. Eta, bueno, handik etorri zen adibidez Jose Goiri Goltzarri, eta hemen eramantzun, bueno, Euskal Herriko txapelketa, Bizkaiko deportista del año, urteko kirolaria, handik etorri eta. Orduan, han, bai, mantentzen ziren hemen goiturak, eta praktikatzen zen asko. Eta badire argazki asko, hor bere txingekin, pilotan jokatzen, sokatiran. Orduan, Euskal Etxeak ez dira aztarna bakarrak, euskaldunenakan. Bidau. Badira, bai, bai, bai. Twensville eta Sindeien, baina bai, frontoia, hor badago frontoia fijo. Gure txokon ere badago frontoia txiki bat, hor bertan izan duen nintzen, eta harritu nint duen, hemen frontoia txiki bat, baina bai, aztarna badire gehiago, izango dire gehiago, bai, bai, bai. Eta euskaldunak ez dagoenak direla. Azkenean, ba, bueno, ba, komunitate ere hor dago, beraien jaiak, beraien... Kau, guretzat ospakizunak, korrika bat dela, edo ez dakiz zer dela. Kau, australiar batek ez dakiz zertan gabiltza. Eta beraintzat da, zein, bitxia, zera, politia, bitxia, gure izkuntza ere, entzuten dut euskera eta, zeka, han, inglesa, frantziska, turismo asko dago, eta bat ikusten dut beste izkuntza bat, eta ikasten dute izkuntza horan atzian zer dagoen, ezagutzen dituzte euskaldunak, eta, bat inbe, hola, jonongi, baina harrituta. Eta, ba, bai, aztarnak, bai, badira, eta, gu ez gara hango, osea, gu joten garen lekutara, iten gara laketu bertan, ez dugu ez zer inposatzen, nire guk geurian mantentzen dugu beti. Bai Kalifornian, bai Idahoan, eta baita Australian ere. Eta hori ustez kanpoko gero ikusten dutela ongi. Guk dena respetatzen dugula, baina guk guriare mantentzen dutien dugula. Belaunaldi, eta gure kirola, gure kultura, gure hizkuntza, gure tradizioak, gure herriko jaiak, sanfermiak, eta txapi gorrilekin, hau izuztan da biltza. Edo korrika dela, edo hain Euskaraldia izan du dela kampaina, edo handikan ere bultzatu dute, eta han ere kristo lan egin dute. Tardun, Australiara behatzen dira hola, eta hau bete gortzen, ze edo hil txauek. Ino babai, mantintzen da. Eta aztarna horiei esker horren berri izan zenuen ez, Euskaldunakan izan zirela, eta orduan elkartea irailean sortu egin zen. Oso modu politian gainea. Komentatu izot atxarena ez, nora arantzari banun sartuta, eta ikusi nuen arrebak eta hauek, ze elkarte ere badago, indako lana, lanetzen dori zen oso eredugarria ez, ispilua, jendeak muitu eta hartzai eguna, eta bidaiak antolatu, eta liburuak argitaratu, eta argazki bilduma, eta beste liku batzutera eraman, eta bat pixka... Bai, Amerikaren kasuan dira. Bai, Amerikaren kasuan ez, zai, zuberizko lana egiten ari dira, eta jo, zen nien ongi. Eta hor duen, nire izan nuen, jode, ba, australera raubekine, nien barko dugu zer bat ere. Eta hor duen, abuztuan, etzanda nintzela piztinan, hartu nire erabakia. Lasai, lasai. Bazteko beste guratu behar juten ben. Aspertuten hau eta lanik ez, egin behar dut zerbait ere. Eta beti daukator barrenin sartuta, ba, ospate hasi behar dut, hasiko nahiz orain. Hartu nire Instagram. Zintzirikaten nituen, Sindeien ateratako argazki batzuk. Eta batzuk, gure txoko, frontoia, tal. Kontatu nun, gainetik noski, ba, gure euskaldunan historia, nola bait, gainetik. Eta ero, gure txokoren historia ere. Bapatia, kriston arrakazta. Batu nintzeni, ba, interesa badago. Eta jaso nuen bezu privatu bat. Leire Goiri Goltzarri. Eta behar izizkian bi argazki. Eta han ikusten zen gizasen bat, bere matxetekin eta gainak eta mozten. Eta esaldia, neratiak, hau, bueno, argazten esaltzen den horrek, bos urte pasazitun han gainekin eta lanian, gaur egun elbarri dago.
eta ikusi ditu argazkiak eta unkituta. Hasi da berriz ere goratzen, osea, berpiztu induzu zure honekin. Eta bihal izan bihotza, bakizuen botikon hori, bihotz bat, eta nire batean, barruen esartu zailo, bai atere eta bai alabari ere. Eta horren arra nion, bera, ez dugu elkar ezagutzen, baina torine telefonoa. Nik ez dut, aixo maten telefonoa, baina torine telefonoa. Eta nahi baduzu, eskertuko izut, deitu. Deitu zian, leirek deitu zian. Eta kontatu zian beratiaren historioa. Joan zelarat, oso bueno, musikarekin eta musikarekiko kriston zaletasuna, erosizula gitarra bat, Asturiano batek erakutsi zizkiola bat, bi edo hiru nota jotzen, bazuela hauts politia eta oso artista zela, Sidneygo en el Club Español, garai batean kriston oskazuna, eta han ere kontzertu bat eman zuela urdu listar bat, abesten Lola Flores, Rocío Durango, osea, Rocío Jurado, eta bar, bere espainola horrekin. Bueno, imaginatu, bera zentua eta bar, ez? Eta kriston arrakasta eta Melbournera joan, eta han ere bai kantatzeko aukera, eta ondo. Baina Jose Ignacio, hala beratiak, ez zuen hori gen nahi. Nahi zuen kaina moztu. Eta hasi zen lan askatzen. Eta ez zioten lan ikan ematen. Por fama de golfo. Gitarrekin, hau biliko da denbo, usten gitarrekin, matxetere ez dugu, ez dugu emango eurrik edo. Eta golfo, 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 eta kainetan lan egin nahi eta txetan ematen. Eta azkenin bere anaiak, Jose Luisek, esan zuen nagusia ere, bera, gitarra nahi duzuna, tipo langile da, eta ikasiko du. Amaio zaukera bat. Eta hori nagusiak intzion kaso Jose Luisi, eta eman zuen lana Jose Ignacio eri. Bueno, ba, ikasi zuen lanean, eta bera, bakarrik, gaizen, mozteko eta garraiatzeko egunero, gutxienez hogei tona. Bueno, gero mundu guztiak nahi zuen, goeri goltzarri. Hori izan beratea. Eta arren, joder. Izo, idatzita, mesedez bidali historio hori. Eta nik ere zintzilikatuko dut nire sare sozialetan. Zintzilikatuko nun, oza, zintzilikatuko nun historio hori argazki horiekin. Ba, ez dakitzen bat urte dara mazkite Instagram eta Facebook eta Twitter eta hauekin, izan du da gehien irakurri eta atxe egin dut edo, oza, gehien historia osoan. Ez da egizten bat atxegin dut hori, ez da egizten bat izan ditun, ez da egizten bat jende irakurtzen, oza, arrakazta haundiena berri horrek izan zuen. Lan nuen, joder, zer da hau? Eta konkiz eta ez hori. Bai, bai. Bai, gai ez ezaguna eta balore honekin hori, ba, usardia... Hori da? Eta ran nion, Leire, kamona mar, salsera zera, eta bai, inen dugu intzinera honekin, venga. Eta gero kasualidadeak, berak pasatzen ziren zerrenda bat, nuen azaltzen ziren, lau izen. Bere atxa, bere anaia, bertze osaba aztegi zertzen, eta Beni Azkue. Eta ni piztena nintzela, aipatu nuen Beni Azkue. Eta ondoan, nire, bueno, aru nintzen oporretan, nire ondoko bizilagunak, Idurrek, komo, nore esan duzu, Beni Azkue. Urdu listarra, eta bai, ze, Australian bilizena, nire osaba, nola egizu osaba? Bai, nire osaba, eta jugazua bere alaba salsera bat. Nola salsera? Nik salserak behar ditut. Eta bauzu telefona, bai, karri. Eta deitu nion. Jugatz, Filipetan, uste zuen ez dakit konkizerako gombida bena behale. No, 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 no. Zure aitearekin harrematen, oza, nahi, oza, nahi dut, ja. Oza, honekin egabiltza, australerrekin, eta bar, eta... Eta nire egin zaude, eta Leire gore, jodat binean, oza, umiak eta eskola berdinean daude, nik ezagutzen dut Leire. Oza, berain artean, oza, elkar ezagutzen zuten, bai Leirek eta bai Jokatzek. Eta nahi non, pues ezta, irurok, hasiko gara. Eta ordon, sare sozialetan hasi nintzen, izenak eta jartzen, jendik bidaltzen, banera atiaztak izert, eta ordon, bota, izen, abiztenak, telefona, tal, deitu, pum, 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 eta horrela hasi ginen, hau zao. Eta nik ikusi nuenean, izen batzuk, haunistan errepikatzen zirela, zan hon, ba, bueno, gure komunitatean, pertsona bak daukete piso ondeia. Tere Gabiola, Amaia Urberuaga, Antonio Olaberri hau, Loren Arkotxa, Ester Korta, taran hon, pues jazta, ez dugu elkar ezagutzen, telefonoz hasi ginen hitz egiten, jendea bilatzen eta horrela, eta zan, zeket ez dugu bilaratxo bat egiten. Eta geratzen gara zuek nahi zuten lekuan, Gernikan,
Eta orduan, Gernika jatetxean, izan genuen daiziko bilera. Nun, elkar ezautu genuen, entratu ginen behetzi hamar pertsona edo. Eta izan duzen, astapena. Eta ni planteatu nun, haizu, ba, hau dao, zoi zarete hango batzuk anibilitakoak, Loren eta Antonio, beste batzuk Alabak, beste batzuk Andriak, osea... Anjaiotakoak, bat zitez? Anjaiotakoak, bai, Amaia eta Tere anjaiotakoak, eta zarete iztu elkarte bat egiten, hau eman merezi dutena, gure enbaixadorek izan direlako, eta guazen aurrera poliki-poliki. Eta kontatu nien, nire arre bat hauek indako lana Euskal Artzaileekin, eta niretzat oso eredugarria zala, eta zede ez genuen elkartea sortu, bazkare bat antolatu, liburuak eta argitaratu, beraien anedotak kontatuz. Ez, eunekoak eta Euskal Herren inguruan ez dago zer, oso gutxi, gloria totirik hauenak edo ustotzio zer badule idatzia, eta bakarren bat badau igual, nire jendek ez daki. Eta nahi nahi duena da, kontatu, haber, Loren, nola eta joan zinen, zenbat urtekin, zer garritu zintuen, nola zen zure lana, bitxin, nola ezkondu zinen, nun bizi zinen, oza, kontatu hango histori hori. Hori da nik jakin nahi duena. Eta argazki bilduma, zeuztienen dena galduko da. Hau zau pasatzen den informazioa, erizten den momentu bat, gaur egon gazti gaina, con le Fortnite eta hortik gantzi ateatzen, orduan, esto les viene de lejos. Eta igual ez dute jarraituko, orduan, hori behar dugu gorde, soporte desberdinetan, edo dokumentalak, edo liburu batean, edo artxibo batean, edo ez galtzeko. Eta ero zuri esker, ezagutzara eman, eta bidaia egin, eta horrela ze ginen, eta bazkaria antolatu genuen, Gernikan, 250 pertsona antxe, eratu ginen flipetan, eta behar dagoat bilera, berriz ere, bidaia antolatzeko, eta gero gure bilera, bazkariaren balorazio egiteko eta bar, Nafarroan, mentxe gabiltzaia, zoi ezker, bazter guztian azten berriz ere, eta berria lortzen dugun. Eta asmo hori da, alegita jende gehien bilatu, lokalizatu, gonbidatu, protagonistak edo familiarrak, eta eman zor deguna, jazta. Osa, omenaldi bat, izagutzera eman indakoa, eta beti gogoratu, berai ezker, zer honako fama dagoa guenan. Antipodotan ere. Eta orduan, hau baldin badago orain norbait hau ikusten, ze eta esaten baldin badu banire aita edo nian jaiatak, oza, nola jarri behar da edo jarri daiteke? Bueno, aiza da, oen buruz eta telefonoak ez dakizkit, baina bueno, bestela, zuei deitutan, eh? Bai. Gure bazkara horretan dugu izut hori, zer lan eman guizut. Baina bestela, gure sare sozialetan, guk Facebooken eta Euskal Australiarrak alkartea hortzen dago, bestela emailare daukago, Euskal Australiar Alkartea, Bizkaian Alkartea da, ez Elkartea, A-rekin. Euskal Australiar Alkartea abildua@gmail.com, horratera ditzen aldute. Eta bestela, sare sozialetatik, jende honitzek hortikan idazten du, bai Instagram, bai Twitter eta bai Facebook. Eta hain buruz ez dakita Maiaren telefona, baina bueno, bestela... Hortikan ere ez da zaila gurekin harremetan jartzia. Eta guk nahi duguna jakin nun daude, nortzu diren, harremetan jarri, eta beti informatu, ez? Zaber, zer inbar dugun, nola inbar dugun, liburin bar diula, nor parte hartu nahi du, argazki bilduma bat inbar diula, oza, libura argiteratu, argazki bilduma, argazki eta ez gordetziko zer. Daude, argazki batzuk potentiak, bineo, ikara garritiak, pasada. Eta oizten dugu galdu, bidai bat antolatu behar duela, venga, gonbidatu, urrengo bazkaria noiz, ikusiko behar noiz antolatu, edo egin egun bat Euskal Australiarren eguna, bueno, hori antolatuko dugu, edo beraiek esan, haizue, zaretik iztuzu hau antolatzen, venga, lehen duko gara hori ikien ere, azkenin hau da guztiona. Bai, eta sarea sortzea, ez? Hori da, sarea eta komunikazio bat, azkenin, guk nahi duguna da, leku guztetera iritsi, eta mundu guztia konten egotia, hori da gure beraiek esatea, bueno, norbait gutaz horitu da, eta ongi, ez diote inolako balerurik ematen edako lanari beraiek, oso humilak dira, Euskadunak beti denek izan dira oso humilak. Eta kristo lan egin dute, berai esker, gara garenak, eta dugun fama, bine beraiek ez diote garrantzirek ematen, duen garrantzia ez diote ematen, ba, guk emanen dugu garrantziori. Ba bai, horren dela gutxi arte ez ezaguna gaia, baina nahiko interesgarria eta hori aldatzen ari da. Aldatzen, eta zui esker, ez? Azkenik, zuek ere altabaz azarete. Zuek egindako lana. Ba, baina, zuek ere interesek guztizia, oso gai politia da, eta gure herriaren historia
potentia eta oso garrantzitsua, bai. Osea, jakin behar dena. Bai, bai. Eta bueno, behintzat hori lortu dugu, komunik edo guztik, eta bueno, behintzat interesa azaldu duzu, ari zate kolaboratzen, da, guretzat izugarrizko laguntza da. Eta bueno, pues hain ja mendeken aurrera, mendeken antzinera, bueno, guztiok elkarrekin, indi dugu bide bat, dugu bado asko itiko banikan, baina, bueno, behintzat energia eta gogoa badugu, eta hori ba, zor diogula, eta hori da gure aktibatzeko zer hori. Ba, hemendik jarraituko dugu kontua eta zuen lana, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik, Julian. Eskerrik asko zuei, kriston mesedea da, benetan eskerrik asko. Hurrengo arte. Euskara Aventura espedizioa burutu eginda lehendabiziko aldiz, hemen honi buruz hitz egin genuen, eta arrakasta izan duenez errepikatu egingo da 2019 urtean. Gaur Areta Lorea Markalain dugu gurekin antolatzaileetako bat, eta xehetasun guztiak emango dizkigu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ta ongi etorri. Mi esker. Orduan, hori, nahiko ongi joan da aurtengoa, ez? Badirudi. Bai, bai, bueno, espedizioan zehar ikusten genuen ba, gauzak ongi joaten zirela, eta baina bueno, ba, amaitu zenean bildu ginen ba, ondorioak ateratzeko eta ikusteko nola ateratzen. Antolatzaileen aldetik ba, gustora ibili ginen eta gure ondorioak positiboak ziren. Baina gero baita ere, ba, espedizioan zehar nahi izan genuen ba, jakin pixka bat parte hartzaileen iritzia zein izan zen, nola bizi izan zuten. Eta beraz ba, pasatu genituen inkesta batzuk, baita ere espedizioan ba, parte hartu zuten artista edo mintzalari ezberdinei ere pasatu genien inkesta bat, eta ondorio horiek pixka bat aztertu ditugu, eta bueno, orokorrean ondorio bai, onak eta emaitza positiboa izan da, ez? Eta bai, oso pozik. Bai. Bai, hemen esan dugulako honi buruz hitz egin genuela, baina baliteke hor egotea ezagutzen ez duen norbait, konta iguzu zer den Euskara Aventura? Bai, ba, Euskara Aventura espedizio bat da, gazteentzat antolatutako espedizio bat, 16-17 urteko gazteentzat. Orduan, espedizioa lehen aldiz egin zen Uztailan, Uztaila osoan zer, 31 egunez, eta zeharkatu zuen oinez Euskal Herri guztia. Orduan, bueno, hori da laburbilduz pixka bat dena, ez? 120 gazte, bueno, 110 gazte joan ziren iaz, eta hilabete batez, bai, ibili ziren Euskal Herri osoan barna, lurraldea ezagutuz, haien artean ere ezagutuz, eta, bueno, hori, bai. Iaz, ja, pentsatzen zaudelako 2019, baina aurten izan da, ez? Bai, hori da, bai, barkatu. Bai, normal. Bai, 2018an, Uztailan 2018an izan zen, eta aurten 2019an, ba, bigarrena izanen da. Bai, hori da. Eta gainera, 110 eta nahiko pentsatuta, Nafarroatik ez dakitzen bat, Bizkaitik ez dakitzen bat, ez nahiko neurtuta dena. Bai, hori, bueno, helburua hasiera batean zen 120 eramatea, azkenean izan ziren 110, bueno, ba, diru laguntzen kontuagatik eta, baina aurten ere 120 toki daude, ez? Eta pentsatzen dugu, ba, iaz bezala populazioaren proportzioa mantentzea, ez? Orduan, ba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroatik parte hartzaile gehiago egonen dira eta beste probintzietatik ba gutxiago, ez? Populazioaren proportzioa mantentzeko. Eta gero baita ere parte hartu ahalko dute diasporako gazte batzuk. Baiek ere ba, euskaldunak balin badira eta euskara hitz egiten balin badute aukera izateko. Bai, helburuetako bat delako haien artean ezagutzea, ez, eta elkartruke bat sortzea edo. Bai, hori da espedizioak duen helburuetako bat da euskaraz hitz egiten duten gazteak ba saretzea eta harremantzea, bai orain, ba haien artean lagunak egiteko eta bai etorkizun batean ba harreman horiek mantentzeko, ez? Eta bueno, ba beti harremanak ere aberastasuna dira eta
horregatik, bai. Gero baitu ere beste helburu batzuk, bat ba, euskararen erabilera bultzatzea, gazten artean, ba hori aisialditik aisialditik hartuta, zenta bueno, gazten gehiengoa euskara jasotzen du ikastolan edo eskola publikoan eta askotan ba lotzen da lan munduari edo bueno, gauza nahiko serioei, orduan ba guk nahi genuen ba erakutsi nolabait gazte hoiei ba euskara hizkuntza bat dela eta posible dela baita ere aisialdian eta ongi pasatu zerabiltzea ez. Hori zen helburetako bat. Eta gero baita ere baitu beste bi helburu, orduan bat da Euskal Herria ezagutzea, ondare materiala, inmateriala, eta baita ere ba, balore positibo batzuk bultzatzea. Ekologismoa edo genero berdintasuna, kirola, bueno, ba, zenbait, zenbait gauza lantzea. Ze leku bizitatu zenituzten? Ibilbidea iaz prestatu genuen eta urten ere seguraski antzekoa izanen da Donejakue bidetik egin genuen, orduan hartu genuen ba, barnekaldekoa, bide frantsesa eta kostaldekoa eta orduan ba, bertan diren monumentu eta UNESCO ikizendatutako gizateriaren ondari guztiak bisitatu genituen beste gauza zenbaiten artean. Bai. Eta aipatutako helburuak bete egin dira. Bai, bueno, neurri eta bai bete dira orokorrean euskararen aldetik oso pozik amaitu genuen. Bueno, sortu ziren harreman politak eta euskaraz ba parte hartzaileen arabera euskara erabiltzeko bultzada bat izan zen, ez? Oso zaila pasatzea ba, bakarrik eskolan egitetik lagun guztiekin egitera, baina bueno, zenbait aurrera pauso eman dira, orduan ba, zentzu hortan pozik. Eta bai, gero batez ere nik nabarmenduko nuke gazteek hori errantzutelako, ba, nik uste haien harremanetan, ez ba, harreman positibo batzuk eraman dituzte, atera dituzte hortik, eta hori ba, hori da poitena, ez. Euskara ibilbidean, baina ere aldez aurretik euskarazko sorkuntza ere bultzatzen duzu, ez? Bai, bueno, ja espedizioan parte hartzeko eskatzen dugu izena ematea lan baten bitartez eta motivazio guten baten bitartez, orduan lan hori originala izan behar du, beraz gazteek zerbait sortu behar dute modu ezberdinetan. Eta gero ere espedizioan zehar gure helburua zen hori euskarazko sorkuntza bultzatzea, orduan proposatu genien espedizio guztian zehar proiektu bat lantzea, horretarako ba, formakuntza txiki batzuk izan zituzten, eta gero espedizioan azkeneko egunean ba, haien proiektua aurkeztu ahal izan zuten ba, gurasoen aurrean eta baita ba, haien artean, ez? Polita, bai, ematen du. Bai, nik uste dut haie gustora egon zirela eta bai, poita izan zen orokorrean, bai. Eta sorkuntzaren arira orain Durangoko azokan ibili zarete, ez? Bai, bueno, egin genuen 2019ko edizioaren aurkezpena Durangon, beste bat eginen dugu baitere abenduaren 19an Bilboko BBK aretoan, baina bueno, ba, gure artean elkar topatzeko eta Durango ba, ikusi genuen aukera polita zela eta sorkuntzari oso lotuta gainera, orduan ba, horrela elkartu ginen 2018ko parte hartzaile guztiak eta bar, eta aurkeztu genuen 2019ko edizioa. Zonta, haiek ere, bueno, pentsatu genuen, ba, haiei aukera ematea esplikatzeko zer zen, zer bizi izan zuten, ba, polita izan entzela. Eta datorren urtekoari begira berrikuntzarik al daude? Bueno, orokorrean gutxi gora bera proiektua mantentzen da, ibilbidea ere antzekoa izanen da, zenbait gauza aldatuko dira, ba, ikusi genuelako ba, ibilbidearen tartetxo batzuk agian ez zirela oso gokiak edo luzegia zela, orduan ba, gauzatxo batzuk agian aldatuko dira, baina orokorrean berdina izanen da, eta gero bai aldatuko dena izanen da, izen emateko egin beharreko lanen gaia eta formatuak, hori bai aldatuko dela. Orduan, bueno, ba, urtengo edizioan hiru gai posible egonen dira lantzeko. Orduan baita izanen da maite ditut maite gure bazterrak, beste izanen da joan etorriak migrazioen testigantzak, eta gero hirugarren bat errimak eta erritmoak. Orduan, hiru gai horiek landu ahalko dituzte,
Ba, saiatu gora jartzen gai nahiko orokorrak, bueno, gai bat da, baina gero horren barruan ba, gazteak ba, aukeratzenako duten nahi dutena, ez, gustatzen zaiena. Eta gero ba, formatuen aletik izanen dira iazko bostak, literarioak, musikalak, historikoak, ikusentzunekoak eta plastikoak, eta sartu dugu aurten bat gehiago izanen dela sormen digitalak. Hori pentsatuz pixka bat, ba, agian badagola gazteren bat interesatua, ba, nik zertakit blog bat sortzera edo, edo web horri bat, ba, oiei ere tokia egiteko ez, orduan sartu dugu formatu bat gehiago. Orduan, haiek hautatu behar dute gai bat eta gero formatu bat, nola egin, nola garatu proiektu hori ez. Orduan, horiek dira aldaketa nabarmenenak, izen emateko edo parte hartzeko lan horietan, bai. Bai, gainera hori eremu digitala azkenean gaur egungo protagonistek bueno, garrantzi handia dauka, ez? Bai, geroz eta gehiago nik uste dut eta haiek ere oso abilak dira gauza horietan eta gustatzen zaie, ez? Orduan, ba aukera hori ere zabaltzeko, ba batomate horretan ba abilitatea baldin badauka, ba lan hori egin dezan. Beti ba iaz bezala saiatu gara aukera ematen bakoitzaren ba, habilidadeak edo, ba, erraztasuna duen gauzetan edo, ba, aukera ematen horretan lan egiteko ez, eta bueno, ba, hortik dator gauza bat gehiago sartzea. Eta bueno, EPI dagokienez, ba, aldituzue ja zehaztutak edo? Bai, bueno, izen ematepea jadanik zabali dago, beraz, nahi duena jadanik hasi daiteke lan egiten, martxoaren 10 arte baduka denbora. Orduan, bueno, ba, luzea baina hori, gero berela pasten da baita ere. Eta gero, apirilaren 10ean itxiko da epea, jasoko ditugu hor ja azken lanak eta izanen dugu hilabete bat eta piko, zuzenketak edo ebaluazioak egiteko, lanen ebaluazioak. Aurten ebaluazioetan iaz izan genuen Eusko Ikaskuntza eta aurten izanen dugu Eusko Ikaskuntza eta Puntueus Fundazioa baita ere. Sormen digitaleko lan horiek baloratzeko, hain zuzen ere. Eta orduan, bueno, emaitzak argitaratuko ditugu apirilaren 15ean gure webgunean. Hautatuen zerrenda edo, bai. Beraz, martxoaren 10ra azken eguna lanak entregatzeko eta apirilaren 15ean baia zerrendak aterako dira, izenen zerrendak. Gainera, apirilean korrika izango dela, justo klikal, ere, eremu digitalari erreferentzia ginez. Primera ere hortzun da, ez da. Bai, egia da. Bai. Eta orduan, bueno, eta gainera, hau, ekimen hau hasieratik babesa izan du hainbat erakundek edo instituzio horren alde egin zuten, ez? Kalitatea ikusten zuten. Bai, ba, hasieran, bueno, pentsatzen dute, ja, ni kontatu izan dugu ez, baina hasieran proiektua zerotik hasi zen, orduan, ba, hasi ginen ate joka eta egia esan hasieratik, ba, proiektua gustokoa izan zuen jendeak, eta, ba, babesa lortu genuen, bueno, lana izan zen, baina lortu genuen, eta urten ere horrela izango da. Bueno, egonen dira berrikuntza batzuk, ba, urten kontatzen dugu Jaurlaritzaren diru laguntzekin, Gipuzkoako Foru Aldundia, bideolaborategia, BBK, iaz bezala Euskadi, Akitania Berria eta Nafarro Euroeskualdearena, Bizkaiako eta Arabako Foru Aldundiarena, eta gero ere baita zenbait udalena, Gasteizkoa, Donostikoa eta Bilbokoa, eta baita Getxokoa ere. Gero Euskaltel, Kaiku eta Geu Elkartearena, bai. Momentuz horiek ditugu babesle bezala, agian hori abenduaren 19-erako baton bat gehiago gehituko da. Eta bueno, berrikuntzei buruz galdetu egin dizut, baina ze, bueno, ebaluaketa eginda dagoeneko aurtengoa begiratuz eta orduan baldago zerbait hobetu daitekeena edo ze pertzeptzioa duzue? Bueno, etapen aldetik adibidez, ba, izan genituen hasieran iaz etapa batzuk nahiko gogorrak izan zirenak eta hor gazte zenbait ba, desmotibatu ziren, zenta bera handia egin zuen, oso luzeak izan ziren. Orduan horiek laburtuko ditugu, seguraski, ba, hasieran gainera oraindik ez gaude ohituta ibiltzera, orduan horiek erresago egiteko. Eta hori ibilbidearen aldetik, eta gero orokorrean, bueno, ba, kontuan izanen dugu edukiak prestatzerak orduan, zenta espedizioan zehar, ibiltzen da goizez, bazkal ordura arte dola, 5-6 orduz,
baina gero arratsaldetan edukiak ere izan ziren eta izango dira, ez? Orduan eduki hoietan ba gazteei eskatu genien haien iritzia eta horren arabera ere ba aurten saiatuko gara gauza batzuk edo besteak bilatzen. Hori bai edukien aldetik ba zenbait berrikuntza egonen dira bai. Moldatuagoak, adibidez iaz sartu genituen mintzaldi dezente eta egia esan hori ba 6 ordu zibilita gero ba formatu hori pixkat arindu nahi genuke bai nolabait. Orduan ba hori da helburuetako bat. Bai. Bai, horretarako balio du azkenean, ez? Bueno, lehendabiziko esperientzia izan zen eta oida. Bai, eta bueno, errepikatu behar duzu, orduan. Claro, bai, claro. Ongi. Bai, esperientzia hasieran hasten zara deusekin, orduan bueno, ba, kontuan hartuz ez genuela inoiz egin oso ongi ateratzen, baina beti badira gauzatxo batzuk, ba hobetu daitezkenak eta esperientzia hori ba horretarako erabiliko dugu. Eta parte hartzeko epeak, inskribaketarako eta bar aipatu egin dituzu eta informazio gehiagorako nonbaitera jo dezakegu. Bai, web horria badaukagu, bai, euskaraventura.eus, euskaraventura.eus, eta bertan badago e-mail helbidea, norbaitek zalantzak baldin baditu, Facebooken ere badugu orrialdea, orduan ba, zalantza duen ba, zein, bertan sartu daiteke, eta e-mail bat bidali edo bertan informazio gehiago bilatu. Ba, sartuko gara, eskerrik asko areta etortzeagatik, mila esker zuei gonbidatzeagatik. Eta kontatuko diguzue nola jarraitzen duen gaia. Bale, mila esker. Gero arte. Dena eta amaitutzat orduan emango dugu gaurko amabiko saioa. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.